ezu, zemuz joan da? Eskerrik asko, bueno, ondo, lehenengo gunean, ez dakit, 21 segundu galdu nituen, eta lehenengo etapan ez nintzen oso ondo jun, baina bueno, aurrekoekin. Bigarren etapan berdina eta gaur azkenean ez dakit nola, baina takau dut eta hartu dut eskapada eta bueno, tipitapa, azkenean hartu dugu denbora, ia 3 minutu eta azkenengo portuan, Liernian, jeisterakoan lurrera erori naiz, baina azkenean buelta irabazi dugu.